Kaixo ekipo zerru, zaudete esago duze. Ai ama, Arkakuso, nora joan zara, paseoan, ez. Bueno, bai. Baina begiran non nagoen. Sadarren, eta zegoaz. Kaixo Iker, bueno, hau Iker da. Kaixo, gabon. Ze Iker bagoaz, osasuna ikustera? Bai, furbo, beti bezala. Bueno, neskak oso zaletuak gara. Neskak jokatuko balute. Agian bai. Baina, ez goaz sadarrera, goaz ondoko. Otz, bero, sadar baina bero. Bero, nora? Nafarroa Arena. Nafarroa Arenara zergatik zer dago? Mitoaroa. Guk bagenuen, futbol zelaiaren inguruan dauden tabernetan zerbait hartzeko asmoa, baina gopetatua. Eta ez dago partida, ze jokatzen dute Tenerife, que por cierto, que odisea Lanzarotetik etortzea. Baina, bueno, hemen gaude, Mitoarora goaz, eta orain, Mitoarora baino lehen, ea poteren bat har dezakegun. Nik uste dut lehenengo potea izango dela barruan. Bai, nik ere uste dut. Así que, bueno, ikusiko dugu. Goaz. A ber, ekipo, Dagor, Navarra Arena, hau da Sadar, eta hau da Dagor jendetza, zer da? Hola? Zer egin duzu pello? Iker iritzia. Nik hau ez dut txekola ikusi. Eski da flipantea, Bai. Eta horien baztertzen gaituzte. Nik uste du. Baztertzen gaituzte! Eta dena, neskak jokatzen ez dute. Iritzirik ez futbolaren. Ze ordu da? Guazen egeri. Ze ordua? Mira, 19 eta 35. Osea, 19 eta 35. Ze ordutan uste duzu egingo dugu porra. Sartu? Berez 8tan irekitzen da, baina... Sartu 8:30. Baina ilara mugitzen da. Sartu 8:30. Bai? Jende asko. Lortuko dugu 8:30, benga, nik uste dut 8 eta 4. Vale. Eta... uste duzu lortuko dugula nahi dugun lekuan. Nahi dugun lekuan, bai, baina, bueno, donde sea. Atzera. Zan nahi dut. Bai, gozatuko dugu berdin. Dantzatuko dugu berdin. Bide batez, Juri eta Oiana. Kaixo, ez nahi zela geratu, baina eske bestela hau zena amaitezina. Ala, paretaren aurka, zer egin nahi dute gurekin. Kaixo, bueno, gertatu da gauza bat, esan dit. Bueno, bai, makurtu, zegoegira. Soy tan petit. Una pulga aventurera. Eta, bueno, hori, gaudela hemen. Haupi. Hemen zain. Zuek, ez da, nire pala normal eski benetan dagoen kolia da, xokean. Eta ez da batere normala eskatzea Andreari duela ordu erdi joatea garagardoen bila. En mi defensa esango dut, hemen inguruan dare bitu berra, guan antxu. Eta zima jende gare, 12.000 pertsona. Eta etorri dira gabe. Nora jungo zuen bila? Pues ez dakit. Eta bueno, ni jamen geratu nahi. Joan dira berriz. Bai. A la segunda, no, a la tercera va la vencida, baina bueno, fijo un dia, orduan bat abestia gaitxik, pues... Baina, bueno. Ez gaitxik, pues ugun bat. Ze iritzia. Iritzia, pues que xokeante, oza, pentsatzen jat, bale, oso ondo, amazoia pertsona, kriston xua izango da, baina... Ez galdu behar presua ikustera, oza, eta nire ustez izango da jofe. Ez dala izango fijo, baina... Edo ez nebeltza. Buah, ojala eta garri. Zuk uste duzu dela kontzertu bat? Bai, claro, sí, izango da. Ez da? Que sabes? Ez dakit. Buah, mi gozo non puedo, ez baina nik tiratzen nuen gehiago... Una entxanteieria bakarrizketa bat? Ez, pertsonaiekin, inauterietako pertsonaiekin Hori pretxo ba? Bai. Pues me enojo, sinceramente. Sentitzen. Bueno, iritsi gara, ez da nahi genuen lekua, baina, bueno, ez dago txarto. Ez dago txarto eta bergira. Baina hau asko sartzen hau da. Aixo, agurtu elkarri. Afaldu dugu. Afaldu denbora galdu. Bai, claro. Andrea eta bere laguntzei esker. Akiako, Lizia! Zuek, fail, ni pensatzen eban
kriston presua izango ezalak da bile puto bat. Ez zebe, triste, gazak, triste. Andreak espero zuen jope, betagarri. Beste batzuk berri txarrak aipatu dute, ez dakit. Bai, ez da, berri txarrak izan zen ona. Baina, bueno, madre mía, ilea, moñito. Ditut berriro astratzaren itzaitu sakanaka huerdiko ekaitza. A ver, gente, zaziko kuadrilla dago, sartuta, nerko batean munduan. Impresionante. Peña, okoa pasatu ditu. Totalmente, ya, literal.
Amazing. Osea, Zoragarria. Ikaragarria. gehiago Irtela. gatozu jokoa, pero bosta Bai, aldiz. erabat. Eta oraindik ez da bukatu. Momentua,
emanez, gure hizkuntzaren truke, euskera eta nafarroak elkarren beharra dute. Euskara eta nafarroak elkarren beharra dute. Bueno, equipo. Gabon. Ja, ez gaude Navarrarenan, Nafarroarenan, obviamente gaude Gurutze plazan. plazan. Hor atzetik dago gurutzea. Hortikan. Zagitik uste. Bueno, eta kontua da, etorri garela honaino, asmoa zen alde zarrera joatea. Baina ja ikusi dugu ez dela plan hona eta Ez. bagoaz. Alolos. Eta gainera nik somatzen dut goizeko 3:00 egotea Bai. esna, nire orkatiak ere, orkatia daukat Bai. kolo-kolo. Así que Andrea, barkatu, Sentitzen dugu, oso gustora egon gara zuekin kontzertuan. Hori da. Asko gozatu dugu. baina bagoaz. Zer bestelaik dagozen iritsi, zenbat jende, orkatia, agur. Zerbait hartzeagatik, ez batzutan askoz Jakin behar da ere. erretiratzen. Bai, jakin behar da erretiratzen. Ja, gaur helburua zen parranda, gaur helburua zen kontzertua gozatzea. Hori da. Gozatu dugu Iruñe? Bai, pilo bat. Barduan. Eta hori, bukatu behar dugu, egin behar dugu review bat. Osa, nik nahi dut orain ikusi telebistakoa. Ja. Ze, bazen telebistan ere ikusteko ikuskizun Bai. bat. Osea, zeuden gauza batzuk, inkluso lehenengo lerroan egonda edo armaian berdin dit, pantaileak gabe zen ituztela berez behar bezala ikusten edo disfrutatzen. Behar zenuen hor pantailan begi bat izan. Bai, baina zenbat izar ematen dizkiozu. Zeri. Showari. Osea, kontzertuari. Ez zuk bizi izan duzunari, baizik eta zuk produktu bezala. Produktu bezala... Zagit, Nik? bederatzi. Nik bederatziko bost, abar... Jo, eske pasatu du. Bai, eske, Beti dago claro, bezeko, baina eske... bai, hartu behar da, osotasunean, eta bere relevantzian jarri, eta bai, egia da muga guztiak gainditu dituela. Osea, hasi Eta dela aurreko kontzertua. kontzertuekin alderatuta. Claro, baina hori bagenekien izan Bai. zela diferentia, bestela ez luke zentzurik izango gaurkoa, ja produktu guztiak bazuen komponente berezi bat. Eta hori da niretzako adibidez ikusle, osea, edo entzule bezala antzemanduan gauza bat. Igual, kontzertua bera ez dut hainbeste gozatu dantza aldetik, egotea juergita aldetik, baina gero ikuskizuna pues, izan da apartekoa. Bai, niri adibidez... Ez que jendea zegoen oso geldi. Bai, a ber... Joaten baldin bazara kontzertu batetara, Zer, estatiko egotera... Osea da, Ez du zentzurik. reggaetoi kontzertu batera bezala joatea, eta joatea txosnan barra eusten egongo bazina. goizeko lauetan ja gera bat motxatua egoten zaren bezala hor. Ja, aguantatzen duzula zure laguna bakarrik ez usteko. Edo ez esateko lehenago joan zarela etxera, gu bezala. Baina bai, osea, jendea orokorrean, bai, egongo zen harrituta, baina nik uste ere nabaritzen zela, zegoela publiko asko etzela berez benetako jarraitzaile, edo musika gustuko. Hori da, zeteken jarraitzaile ez bazarete, eta kontzertura joan baldin bazarete izan gaurkoa edo izan atzokoa, zergatik joan zarete. Osea, kuriositatea dut. Utzirutzkinetan, eta gok irakurriko dugu. Bai. Kuriositateagatik, Osea, eske gu adibidez gara oso jarraitzaileak. Eta ez da epaiketa edo epaitzeko, Da
jakiteko, kuriositatez. Hori da. Eta hori, hemen utziko du. Orain deskantzatzera. Bai, eta badugu urrengo muga hor egutegian. Hori da. Aurrekoetan bezala, zeiaku errearena bilakatu da ohitura. Eta zuk uste duzu lortuko ditugula sarrera. Konfiantza daukat. Berriren azken kontzerturako sarrerak lortu nituen, ezinezkoa zirudienean nik uste ja horren ostean, hainbeste agobio pasa ostean jau izango dela, pues bai, kolapsito servidorean, sold out, bigarren data, hirugarren data, eta... Bai. Así que, a ver. Así que, bueno, equipo, espero bloga gustatu izana, eta mila eskerik blogean etortzagatik. Bueno. Eta hurrengora arte. Hurrengora arte.